Ume bat, zuhaitz bat, ekimena burutu dabe Gernika Lumon. Izan be, herrian jaiotako ume barriek protagonismoa izan dabe azken asteburuan Gernika Lumoko udalak egindako urteroko egitasmo honetan. Jaioten dan ume bakotzeko zuhaitz barri bat eskaintzen jake euren gurasoei, umeagaz batera landatu daien ikusi aldo zuen bezala. Trama gisa ezagutzen dan lurrean, egin dabe zuhaitz landaketa hau eta ume jaio barri bakotzak zuhaitz bat izango dau bere izenean hemendik aurrera. Hau 2023an hasi izan proiektua dala adierazi dabe Gernika Lumoko udaletik izan be, lehenengo urtean esan dabe pandemian jaiotako umeak izan zirela protagonistak eta ostean urte bakotzean jaioten diran umeak direla. Aurten, 94 arbola landatu dira, ume bakotzeko bat, eta sekulako arrakaste izan dau. Jose Maria Gorreñok, Gernika Lumoko alkateak, egitasmo honek suposatzen dauena azaldu dau, herriari bizize emon behar jakola adieraziz, ume bat jaiotzen danien, zein arbola bat landatzen danien moduen. Ume bat, arbola bat, hori da proiektua. Hasi ginen 2023en, eta lehen urtien hartu gendu zen pandemizien jaioneko umiek, 2020, urrengokoa, 21, 22, 3 urtekoak. Da, orduriko naia urtien itxengo ez. Benetan, niri atzo galdetu duztan Euskadi Irratiak, da esan duztan, hori zelan edo, akauen ume bat jaioten danien, bizizie dau. Da alegrizi ez da. Eta arbola bat dauenien bebai. Ze dauz horre ikerketa batzuk egin mundu mailan, esaten demenak herri baten edo hiri baten arbola asko badau eta lora asko badau, jentie postasun gizau dekola bizitzeko eta felizidade gizau dauela. Felizidade da zuen umie jaio, horren bizizetan hori emoten duzku, zeberi eta guri bebai, herritxar guztieri, eta arbola bebai. Da, ume bakotxak Gerniken beran arboli badeko, hobeto baino ez.